Sugeak, uda parten eta sugerik eta egoten zen? Ni txiker denboran, ez zetik urten eskolek guzti. Bai, Hemen asko bai. Eta zer, suge handik izeten ziren edo txikerrak edo... Txikerra bere ezetu duaz, karroan bere bedara, zein duze neukesta egitela sardea eskarreta karroaz, eta sugia bere bai. Bai. Terribles. Eta zer, hemen ingeruen egoten direnak zer venenosoak izeten dire edo... Danerik. Danerik dago. Bibora bere egote zen dire eta txikerra bai, ni txikerra moren eskandalu. Nik en general txakurrek zubizan duzu moden hainetu bizin duz, edo gorte zen nimene, kasa nik erratoneko bizin duz. Eta horrek sugeak pikata edo lan inoz ezetu dozu bataran bate... Txakurrek bai naube ez, eta bezaren txakurrek ezetu bai, hilik ez dut inozetu, beti hori, en general txakurrek saman edo osatxe espadeu, kadara da noiz espadeu, txakurrek en general eriderik dirozten. Eta inoz entzun duzu sugea behile dauen lekure etorten dela? Esnea gustaten dakola sugeari? Ez atuen antxebil baina, zertilu baina apuru barroa txoan bizitzen ni ama eta eskoldu handiko naizan. Hori entzuntzet inozen, behile amarrantzak bat antzak hortan mazean eta solteu, eta karradari emon, eta basuan ibitxezala, eta kabun gordi bertzen eta sugeak esnea zutzen behile. Eta kurioso eta niotzu,